Gonbidatua oriotarra kostaldekoa denez, txitxarroa eta olarroa prestatuko dugu, bai, arraina. Errezetaren izera jarraian eta akatzi gabe esateko arnaz hartu behar da. Txitxarro, hamburguesa, pipergorri, txunneia eta azalore eta brokoli salteatuak olagarroarekin. Zer, simple iruditzen alzaizue orain? Txitxarroa, olagarroa eta gainuntzekoak Orioko Maider zukiarekin prestatuko ditut. Zukia tabernako arduraduna da Maider, eta ikusiko duzuenez, eskarmendu handia daka sukaldeko zereginetan. Azalorea eta brokolia andoaingo itxusaran baserritik ekarri ditugu. Nere Arzuagak eta bere aizpak barazki ekologikoak hasten dituzte bertan. Barazkiak kontsumo taldeetan saltzen hasi ziren, eta azoketara jauzi egitea da beraien asmoa. Ondoren, Zamudiora joango gara, Aramendi berri jatetxera. Parrilla da jatetxeko protagonista, eta horren erakusgarri Urkok prestatuko digun errezeta, txipiak parrillan ikutu bereziaren. Txitxarroa hain xumea dirudi gixajoak, baina sukaldean ez da dena dirudiena. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe dago, Maiderrekin, hori jotik etorrita, eta nik, hemen, hori ja eta zure bai hori ja bada ez da? Konjunton. Zemuz moldatzea, bueno, zuk tabernan nahiko kozina indezun, pentsaten ondo moldatuko zela sukaldatzen, ez da? Bai, gaur egun gehiago dedikatzen naiz barran edo... Zerbitari moduan debiltzea. Bai, baina, bueno, sukalden ere egiten dut, bai. Baina, bueno, badaki danien ibiltze zela eta ez gutxi gania. Saltza gustatzen zait. Bueno, lagunak, adion, errezeta bikaina dakau, txitxarro hamburguesa egingo ditugu, beste ema gauzakin, eta adi, gonbidatu paregabiak gauta. Bueno, garatuko izuet errezeta, ados, Maider, osagai desiente dazkau eta abernundik noa ibiliko gehan. Azteko eta behin, inbiar ditugu txitxarro hamburguesa, gordu inbiar ditugu txitxarro bai aragi guztiatea, espinai gabe, garbi, lauki txikitanin, eta tartar bat bezala prestatuko deu, eta hortako demendakau tipulina, tipul xibuleta, baitare soja pixkat, dakau jengibre hautza, eta pixkat wasabila. Eta wasabilakin gutxi, zeatik amakizu oso pikantia dela, eta pixka botako dugu. Eta hoi ingo dugu gero, plantxan huelta, eta jarriko ditugu hemen ingo dugu. Emulsio bat, bueno, maionesa antzeko bat, eta hemen dazkau amuarrai arrautzak, siapia eta soja, botako dugu gero maionesara edo emulsiora, eta hemen ingo dugu piperrakin karamelo antzeko bat. Orduan piperra jarriko ditugu azukrekin goxatzen, botako dugu ospina eta piper pixkat. Txunnei bat bezala izango hori, bale? Eta gero, hau da laguntzeko, baita ingo dugu azaloriakin, brokoliakin, ingo dugu fin-fina ingo dugu. Zuezkak enduko izkio, baina gero labanakin txiki-txiki ingo ditugu. Dana solta gelditzea bezala, orduan salteatuko ditugu, lapikuan, behin salteatuta donean olarrua pusketetan botako dugu, olarrua jagozita daola, eta orduan ingo dugu. Hau, oe bat bezala jarriko dugu platerian. Gero, hamburguesa jarriko dugu, eta bai piperrak, eta bai emulsioa lagungarri bezala platerian, bale? Oso ondo. Nahiko lan bakau, ezta? Bai, pixka bai, Pixka bai, bueno. Ni arraia garbitzen da hasiko naiz, eta azuk, baitu piperra hau jarri berdeu azukrekin da olio tanta batekin zutan, eta ingo jasuk garbitu, pepitak endu, eta lauki txikitan dona, bale? Oso ondo. Venga, ni arraiakin jarriko naiz. Bueno, eta aldi berian kontatu inbiar diazu, Itzin inbiar dugu, hemen lana eta itzin inbiar dugu. Bueno, zukia taberna, hori jon. Bai. Ze, badakit gainia, nik 2013an irikin nun nire gozotegia, eta zuek urte berdina irikin zenuten, Bai, 2013an irikin nun, bai. Hori da. Maiatzan 8an inauguratu genuen. Vale. Eta, bai, urte hartan irikin nun. Ze modu, zenbat lan, zenbat gora tabera, zenbat... Ba, lan asko egia zen, Posik,
lan asko... Aurra dijoalako, ez da? Hori da, aurra dijoalako, ondo dijoalako, baina urte hortan, udara hortan, inun nehar, bueno, Bai, nehar iten nun, dauneako nazkan, semia eta alabak zituen 5 hilabete, eta orduan, udara hortan, egunero etxea juten nintzanean, nehar bestiken uniten. Ez que justu iriki zenun, da bi txikikin batea, eta dan aurrea eman berrezta. Bai, esate ziaten, bueno, ama, txikia, bueno, zarrenak, bagoaz da, monan etxea jute zian, etxona monan etxea, eta, jun orduako, buelta eman da, bueno, nena reinun, depresion postparto, dana, orduan etorri zatean egin dana. Bueno, eta kontatu nun dagoen hori Jon zure taberna, bakit, ondartzaldian daola, baina zehazkin nun dago. Bai, jendiak jakiteko. Piskat eskutuan gehatzen da, ez da ondartzatik, ondartzalbuan, ez? Baina ondartzatik angertu da, Porto Deportiboan frentian gehatzen da, horre auzo berri bat, edo nahiko berria dana, bilak eta daudena, eta hor, holako moduko bat iten du, eta gu hortxe gaude, ume parke badakau aurrian, eta eskola bat alamenian. Eta bueno, nola izan zen, nola hasi zinean historionekin aurra aiten? Egia esan, nik lehen herrian beste taberna bat eukin nun. Vale. Eta, baina hori, lehenengo semia izateako, hilabete bat lehen nugola utzi nun. Eta, utzi baino lehen, justu senarrakin bidei bat ingenun Veneziara. Bai. Haure pixkat anekdota mun kontatzeko, bere lagun batzuk behiek veteranotan arraunian imitzezian. Vale. Eta horre estropada bat itezala Venezian, la regata de Bogalonga. Eta, areaz ikuaztila, eta animatzeko nire bai, eta, kontua zan aitzekila, patroi bat bertzuela, eta nahi eramantziaten, patroi bezala. Nik sekulan, patroitzan... batek trainera gainean beti bali jau. Hori eta bali mozea, ja trainera gainean baleko baina, zea, ni patroitik, bateko harinaren nintzen, eta abilare ez, baina, egin nun, aulki txiki bat egin ziaten, han eseita juteko, eta hori ere egin genuen. Hori dana pasata gero, autobus parada batian ginala, ama daitu zian. Jo, Maider, aukera bat dago, hori joan lokal batzuk, lokal komertzial batzuk subastan ateratzea joa udaletxia, eta animatu zaitez, da, esango jazu, ni Venezian, da, derrepente amak otxeiten dite, animatuko zea lokal hontan sartzea, eta izan zen pixkat, 5 minutuko erabaki bat, bai, bai, eta, azkene, venga, aurrea. Oporretan zinala, amaka zoentzizun, eta hola zizan dana, Hola, izan zen, eta hori zenbat, ze urtetan izan zen? Hori ja, lokala utzutza zeon, Bai, zian, proteziloko etxe batzuk, eta azpilan zeuden 7 baju komertzialak. Vale. Eta baten lizentzia aukiko zuen tabernantzako eta hori, eta justu hori... Bai, kontua zen aktibidade bat martxan jarri bertzala, horre bajuietan, da, eta nik oandikan beste tabernan egon, da orduan gero utzi nun, txene honitzan, amalanak iten esango dugu, 2 urtez, eta gero arrankatu nun, zukian. Ona, eta zukia badakit, esan dezut taberna bazen eukala, baina zure ibilbidea, hostelaritzan munduan, badakit gazte-gaztetatik hasi zinala, ez da? Gazteik hasi nintzen hori joko kanpineko tabernan lanian, sukaldian. Nire nagusi izan zian Jose Mari Larramendi eta Dorita, eta, dakat rekuerdo bat oso ona, tratatu nindute, etxeko beste bat bezala. Zoragarri, bai. Zuke ala ingozen nun lan eta, etxeko beste bat bezala. Saiatzen nintzen. Eta ja gero hortikan aterpe tabernan sartu nintzen lanian, aukera sortu zitzaian neonek hartzeko taberna, eta hartu nun, eta hor nintuen 5 urte. Esango dugu nik indulan ere unibertsitateko karreran. Bai, ez da? Bai. Tarte hortan urte bete zehon nintzen baita gaueko taberna batean, bilak batea eraman nitun, hori ere gustatzen zitzaian, gaueko hori probatu nahi nun, beti nakan hor, probatuko nuke, eta urte bete zehon nintzen errustan, baita, aterpeta errusta bilak eukiz, sozio batekin. Eta, gila zen lan pila bat ite genuen, baina rekuerdo oso askat, bai,
gaur egun ere gizona danakinean hasi nintzen, han elkartu ginen, eta... Vale, ordu... Bai. Oroitzapen eharrak etortzen. Bai. Baina inoiz etxala mutu guen geho zure taberna hartu, eta zure lanan, eta geho zure eraitea, ez da? Ez, bainez. Egia esan, a ber, hostele ditzako gorro izatea, besti antzako lan eitea gondik eta gorro, eta bentsat zuretzako danian, bentsat, ez da, moldatzezea, eta ordu asko dira, baina etxe antzako da, eta aurre eitea, ez da? Bai. Bueno, eta zuen taberna oso familiarra da, bakit ibiltzezeatela hor, batzutan ama laguntzen, bestetan aita, bestetan... Bueno, ama eta aita dira, bateko enkarguak, besteko hau garbitzu behar da, hori behar da, beti laguntzeko prest, gero etxeko ama tortze zait bainakin, aita tortze zait azelga dazka, etxeko zeke jo behar dugu, ez? Bertako produktua balima dakau gaina, eta hori eskaintze dugu, azkenen etxeko jana. Baratza dakazu ere bai, ez da, bueno, zue baserritik. Batza txiki bat, batza txiki bat dakau. Eta, bueno, dakai, aita tamak, gila nik ez dekeiek izapaltzen, hemen ez ditut merituk eramango, ze... Zu prestatu eta saldu, ez da hori bai. Ez da lagutxi. Bueno, eta zesan behar nizun, ze aski, ze eskaintzen dezue zukia tabernan? Jatetxe da, taberna da, nola... Bai, pixkat bitatik, bai, etxeko jana eguneko menua, asteburuko menuak, eta gero plater kombinatuk, ogitartekok, eta, bai, pixkat plan hortan. Vale. Eta gehiena, adibidez, udan, kosa zoian, edo negu kosa zoian, de bai menua dakazu eguneko menua, igual udan gehiago zentratzea udako batailan aurreiteko, edo... Urte guztin zehar, jartzen dugu, bai, jasan, bueno, azten zehar ez da bereziki lan asko igual leoten, baina, bueno, eguna daude batzutan bai, bestera batea, bai, udaran asko. Udaran topera. Bai. Bai, egia esan hori joz hau txatatan betetzea inbeste, eta orduan lana inbier da guri aita beti izate segundamak. Bai. Udan patrika bete, neguan ustuitea eta ustuitea patrika eta, Bai. Baina, bueno, egia esan oso posi gaude, bezero honiko oso fiela dazkau, auzoko taberna bada, neguan beste arpegi bat ikuste zailo, neguan beste movimentua dago, goiarriko jende pila bat, jendeak asko errepikatzen du urteroko klientek, urtetik urtea ikustituzu, bezero berdinak, eta horreke asko betetzeizu, ez? Eta gero dazkau, eguneroko... Zo ondo iten nahi, bueltatu iten dian ez, da? Bai, zentzazio horrekin jatzea. Eta gero, egunerokoak ere, hortxe dazkau, gure taberran gainean bizidan jendia, eguneroko kafetxo, jendia guztua gongo, ez da, leku berrikia, taberna berria, eta gero bentsat, hausua ez, baina hor, barrio txiki berrik iten nian beti tabernatxo bat eta beti bizitza emateu, ez da? Bai, bizitza emateu, bai. Jendiak eskertu oporretan nahi izten deunen esategu, Mekauen, mekatxiz. Umez urtu uste hormen dugu, hauzo eta denbailen irikitzeko. Ona. Bueno, ni hemen nahi naiz, ikusi zu haragi hauetanak, hau atuna bezala itero, lau pusketetan ateatzen diot, eta ez daka ez da espina txiki bat. Guantxe hauen bila garbituko ditut, eta txikitutu, baina zundon lau txikituta dakasun, ja lapikoan jarriko ditugu martxan, honea xebota, olio tantoa botako jau, eta azukria bai, zeingo dugu mermela dantzeko bat, bale? Mentxe, eta botako jau nadare bai pipermin pusketatxo bat horrea. Ben botako ditutola pare bat pusketa, bat, bi, eta hiru. Pipermin jau ere moztu deu, hori oso ondo, karri honea, jarriko jau hemen olio pixkat, vale, nahiko, botako jo azukria, biztutonen erdiakin nahiko, vale, pipermin pixkat, sustantzia eukitzeko. Bueno, hau txiki-txikin goet, gainuntzeko bi hau ege bai garbituko ditut, txiki-txikiten geldituko naiz, eta bitartian jungo da itxusaran baserria. Eta hause ikusiko zu ezer nolako brokolik eta azalorek astituen. Ikusi zetxukuna. Kaixo Joseba, Amaia eta Nerea gea, eta handainikan gatoz, eta espila baserretikan. Barazki ekologikoak ekoizten ditugu, eta gaurkoan, nabailin bazu, brokoliak eta azaloreak ikusiko ditugu. Gu baserrian jaioa gea, baina baratzakin eta ja onta zuzenduta 11 bat urte damakizkigu.
Barazkien ekoizpena ekologiko egiten dugu, mintegi ekologikotik hartzen dugu, eta gero ja prozesua guk ekologikoki ematen diogu. Bai ongarriak, tratamentuak, bai belarrurekin, eta gero beste aukerik ezpelin baukagu, ekologikoko kontseiluak onartutako produktuak erabiltzen ditugu. Gure produktuak saskien bitartez saltzen ditugu inguruko jendeai eta familiei, bai Andoainen, Donostian ere taldea badaukagu, eta gero herriko haurtzaindegia eta bi dendatan saltzen ditu. Azalore tartean gaude, dakizuen bezala, azaloreak, brokoliak, kruziferak eta dia, familia berdinekoak dia. Hemen dazkagu orain azalore txuriak, udaran hasten geha landatzen, eta uzta biltzen dugu bereek behar duten denboran arabera. Azaloretan adibidez, badaude variedade ezberdinak, daude 80 egunekoak, 120 egunekoak, 160, 180 egunetakoak, azkeneako familikoak dira. Ez 6 hilabete gukin baratzen daude, ja familikoak egiten gure azaloreak. Hemen ikusten da irekitzen ari dela, da iten dugu moztu, eta kanpoko ostoak kentzeizkiogu, eta ikusten dezen bezala, ekoizpen ekologikoak hau, eta hemen txazkau karakolak. Daukagu hemen moztu deu azalore morea, dazkagu kolore ezberdinetako azaloreak, daukagu betiko txuria, morea, eta aurten saiatu gehan naranja sartzen baino etzaigu atera. Orduan, momentuz erakusteko hause dazkagu, txuria eta morea. Zaporean ez dezanotatzen, azalorean zaporea betikoa, neko fina da, nahiz eta sukotatzeko garaian usaiak pixkat atzereite egun, eta trukoat behar balin badeu, usaiak eta pixkatek egiteko, Josebak zure konsejo izan beharko du. Hemen ditugu, 3 barazki hauek, hartu ditugunak, azalore zuria, morea eta brokolia. Brokolia zertxo azalore baino fuertegua bezala dela. Hauek sukaldatzeko garaian, izan daitezke vaporean, egosita bere saldakin, labean, salteatuta pixkat erregosita. Eta askok ere, entzun izan duiet, ensaladan gordinik ere jaten dutela. Daukaten alde txar bat esan daiteke, haizeak sortu ditzazketela gure organismo. Bestela, dauken aportazio alimentu aldetikan da izugarria. Dauzkaten vitaminekin, A, B, C, E, potasio, zink, pila bat, eta horretaz gain, minbizian aurkako oso barazki garrantzitsuak dianak. Zelula txarrak sortzen nahi dianak, zuzenean ekiditu egiten dituzte. Minbizia iritsi aurretikan. Orduan bai da oso gomendagarria barazki hauek jatea, gure dietan sartzea. Eta barazki hauek kruziferak orokorrean berotu egiten gaitu. Dala, berezki guk neguan behar deguna. Gure organismoa berotzea eta ez oztutzea, hotzai aurre egiteko. Joseba, espero dut gustatu izana, gure azalore koloretakoak eta brokoliak, eta hemen txegaude, urrungo batian, etorri nahi zueneako, beste barazki bat ikusteko, bale? Agur! Aupa Nerea eta aupa Maia, ze ondo zaudeten, eta ze baratze, ze arki zaitzen den zuen dana. Oso ondo, horrela jarraitu, guri olako jakiarrak ematen, eta ikusi etor beste bat moreduna eta eharra gauza egiten dituzuenak. Oso ondo, besarkada bat emendikan. Gurean jarraituko dugu, eta betu gaur ingo dugu gauza berezi bat. Gaina, Maider, zu hasiko zean martxan, hemen, zoitzatxoak enduko izkio horrela xe. Japa. Eta gero, hemen labanatxoakin, horrela xe, eta jungo zehola behitu, txiki-txiki egiten. Bale? Bale. Txiki-txiki, eta hola pusketa pila bat ingo ditugu, eta ingo zu azaloriakin berdina, nik usten detola, iten bazui 2-3 zuaitzekin, dana horrela xe utzi, eta gero hiekin goitugu salteatu, eta gainean olarrua bota. Ez, enborra ez dugu, ez. Egosteko hona dia eta jateko balio du, baina gaurkoan ez dugu erabiliko, bale? Bale, oso ondo. Hemen txezutzako, hori, eta gero emango izuten ben, boltxo bat, prestatzen dezuna bertara botatzen juteko, bale? Bale. Bueno. Eta berdina azaloriakin? Eta berdina ingo dugu azaloriakin, bai. Bilak naztuko ditugu, eta hori salteatuko ditugu, eta hori ingo dugu oetxo bat, gero hamurrezan gainen jartzeko, bale? Ni hemen bukatzen nahi zauesek, behitu txiki-txikiin, eta besti gabe, aurrea. Bueno, eta sukaldian non ikasi zen duen, Maider?
Baik esan diazu, kanpinen ontzinala, gero jatetxe baten, gero taberna baten. Bai. Eta sukalde Ni etxen hasi nintzen. Etxekoa da sukaldia. Bai, gu, etxean ardik eukitugu, nera eta hartzaia izan da umetatik. Hartzaia? Bai. Vale. Gero, beha taundarra da. Hori joa etorri izan, gure ama ezautuzun da hori joa etorri izan bizitzea. Eta hemen ere, bere ardik eta bere zeak beti euk izan ditu. Vale, ona. Eta, nik hori, udaran beti oteza lana, belarretan, belarra moztu, giratu, eta nik hanka sartu orduako belarretan atxiska baten jartzen ditzan. Osea, arpigila hunditze zitzaian, izugarrezko alergian nion. Bai, Orduan, hortik libratuten izan. Eta, orduan etxea juten izan, eta nire zei izatezan, danak etortzeako, otordua prestatu. Vale. Eta, hola, hortikan... Vale. Bai. Eta hor ja ikasi zen duen talde batei gozetuta etortze zanean nola eman jaten, Bai, ondo gozetuta gaina, bai. Ondo gozetuta gaina, bantxe esan dezu egia. Bai. Vale. Eta, ze prestatzen duten... pentsatzen den betikua, baina ez dakit zerbait berezia, o etortze zian nian larreti lan egiten esan dira, gau eharra indezue, gaurkoan eharra iten dezue, o igual zerbait eskatzen zuena, gustatzen zitzaioena, edo... Hombre, udan izatezan hori gehien bat, orduan, beti, udako zea, tomaten salada erbana, eta ego gainen, tokatzen zana, etxen ere arkumek eta eukita, etxen ardikillatare izatezan, eta... Zenbat entzako tokatzen zitzaizun baserrin prestatzia jana? Guk lauan nahi arreba geha, gurasok 6, eta gero launtzen beti izatezan baten bat, eta... dozen erdi bat, 8 bat, laun. Guain jatetzen zema jende sartze zaizu? Barruan sartuko berrogei bat inguru, eta gero kanpon izugarrezko terraza dakau. Kanpon terraza hundila dakau, gero gaina parkia dakaure bai gumentzako, eta, kanpoa... Osa, matituzue... Eta kanpon ematituzu barruan bezain beste igual, beste berrogei bat, larogei bat bazkaita hola ematituzue? Bai. Bai, Bai. Ona. Horun nahiko lio, zema lagun zaudete taberna lanian, zukaldaren bat edo... Udan eotegea... 6, 7, 8, bai. 6, 7 lagun. Bai, eta gero etxekok, Osa, esatizut, ama, aita... Eta... Oie gaina doble bali jo, Bai, hombre. Doble bali jo, batzutan, Oike beti laguntzei, Eta nahi arrebake bai, nera izpa segaman bizi da, baina etortzen da nere beti, taberra etortzen da, eta beti laguntzeko. Eta, hemen jendia eguendik igual ez dakila, baina... Xabier Zukiaren arreba naiz di. Xabier Zukian arreba da, bibasuekeko aurkezlian arreba. Eta behare taberna mundun da ibilitakoa badala, gaina kontatu zuen honea torri zanian. Bai, Alambreroneko sukalden hasi zan, lanian, bai. Parrillan ere ibili zan. Kontau zigon hori da, txiringituan plaian ibiltze zala eta parrillero eta... Bai. Igeltzeritzan, bai, eta gauza asko, bai. Ute aldu, igual hostialetan inberko zuen hostial gauetan bertxo festa eta beak bertxo batzu bota, jendia... Taberran ezatezu. Taberran edo. Tarteka tokatzen dena nola, zehoze afai bazkari balimada ozea, beti izatez da, zehozer. Eta jendia harritzen da bertan lanian ikusten duen, herrian nik uste toituta ongo diala, ez da? Bai, herrin, baki, ez da, orduan, ez? Baina, pasa izan du zait, jende heldua igual etorri matrimonion bat, eta hori, igual beha bazkaltzen egon da, kanpon eserita bazkaltzen ozean da, matrimonio heldu, hori telebistakoa da, eta bai, esateue, komentatzeuue, galdetzeue, bai. Ona. Bueno, hemen txe, ze musu behin guatzen naiz gaina, ume batzuk etorri zian, ume batek esatik, eta Zukia eta berratorri eta Xabier Zukia ez dago hemen. Umea etorri zan pentsatuz, beha anikusiko zula. Osa, beha nazala taberna. Bai, eta esan nion, kasualidadea, askotan etortzen da, baina gaur ez dago hemen. Ordoz. Gaur ez dago hemen, eta hemen erez, baina ni badakat mesutxo bat behana, zuri erakusteko bidali diguna. Eta begiratu, haber gustatzen zaizu. Habe zertatzean oain guan. Apa, Maider, zemo, zondo? Bueno,
Maider, gauzak, zu beti tabernan, beti lanen, beti bizikletan atzen umek hartuta, ikastolara eramaten, tabernan terrazan jendiaten ditzen, barran zerbitzen, terrazan zerbitzen, enkarguak hartzen, telefono erantzuten, beti zerbait diten naizea, eta beti askotan bestentzako. 48 orduz, hori dena desagertu egiten dela, 48 ordu dauzkazula zuretzako bakarrik. Hau, ez zitzaizun askotan gertatuko. Zer egingo zenuke? Hortxe da, kasu galdera. Ez dakit, azken aldian, hainbeste denbora oeukiezu noiz bai pentsatzeko, zure 48 ordu libre. Lanearra jarri ditu antxe, zuk ustezu behin ez dela pentsatu egin, Ezin etxeak geldik egotekoa, emateunez. Ez. Batzutan pentsatzet, sartuko nintzakela etxen, eta nintzakela atea dehingo. Lasai, oiti sofata, sofatiko dira. Itzein gabe, isilik, eta inorrekin azarratu gabe, inorrekin. Hartu jantzi mailak, kamiseta, txaketa, eta segi kukuarria, irrintzi bagota, jetxi bera, beste muturrea, eta... Oixen, ez dakatola... Hombre, jartze baiazu palmera bat eta hamaka bat etzan da, horret... Horre ongo zinan arki asko. Hori guztua ingo nun, Horun, tabernak eta, ni pentsatzen dut, tabernak denbora asko kentzen dizula, eta azken numiak bai, ez da? Bi gauza dia egia esan, denbora asko kentzen duela, ez da? Bai, azkenen taberna esklabua da, eta, gustatzen zaigu noi, gustatzen zaigu, ez? Azkenen gusto egiten dezun gauza bada, baina, gero umeek eta, ordu asko dia azkenen, umeek zeskitzunen da zergatik, eta zergatik jun behar dezu, eta zergatik ez atxen gehatuko, eta, baina, gure umeek egila esan bertan azidia, tabernakin azidia, Hola, esidia, eta... Hirugarrena tabernan sukian neolaia jaiozan, eta... behien bizitzan parte da. Gustoa haudean, gustoa juten dia, ni lanean umekin juten naiz, parkia dakelako, eta ingurun ere beti ezagunak, eta... Ni identifikatu da sentitzen nahi zure semikin beti. Zu aurrian, da zu kaldian, da horro gitarteko keskatzen, da aceituna lapurtzen, ama, lagunekin nijoa bazkaltzea hori ere, bai, Eta tanakin venga, tabernara. Eta, posik, ezkaren tabernak badakalekua, etxea ekartzeko igual mugatuko zaude, ez, lagun batzuko zea, baino tabernako lekua dakazu, eta, venga, batorri bat, guztua. Ume guztua balima daude, amare guztua da. Bueno, oso ondo. Orduan zeintan erantzuna, lasai egoteko, ezta? Bizkat arna sartu eta zuitzako hartzeko denbora. Hori berri izatea. Eta bestela izugarrizko parranda, bota. Berroita sortzi ordokua. Astelen auki edo zeuki, ez dakazu inor molestatzeko, bakarriz daude, Hogeita labordu parranda eta hogeita ordu resaka. Ezta? Ondo da, hori da, parranda, resaka, eta hori egin inbiar da, egia zan. Hemen Maider, dila dana bideratuta dakau, eta jungo geha Aramendi berri jatetxera, ikusiko zue, lehenu izan dakoa da, eta guen ze txukunketa induen, eta ze gauza txukuna. Kaixo Joseba, Zamudion gaude, Aramendi berria erretegian, ni egoitza jartzen naiz, eta pasako gara barrura ikusten zer egiten dugun hemen. Aramendi lehenengoz, 1997 eta 87an ireki zen, arrakasta haundia eukizuen jatetxe izan zela. Arrazoi desberdinengatik, 2017an jatetxeak itxi egin behar izan zuen. Eta, nire aitaren ilusio handietenetariko bat, beti izan da, erretegiari edo asadoreari bere urrezko urteetara itzultzea. Orduan, 2019an, jatetxe guztia berriztatzeko proiektu bat genuen eskuartean, aurrera jarraitu genuen. Eta, oin urtean, apirilean, berriro ireki dugu Aramendi berria jatetxean. Eta, pur bat kontzeptoa eta ideia berriekin. Daukagun filosofia da, produktu ona eta parrilla kombinatzea. Ahalik eta gutxien produktuaren zaporeak itzaltzen.
gure produktu izarrak egia da arrain osoak eta txuletak direla, arrainak erreboioa, bizigoa, erregea, errapea, eta gero txuletetan dauzkagu klase desberdinak bezeroaren gustuen arabera, dauzkagu potentzia handiagoak, suabeagoak, danatarik apurben. Orain, historio apurbeten ondoren, sukaldera pasatuko gara, Urko gure sukalde zuzendariaren gana, eta berak errezeta goxo bat prestatuko dizue. Bueno, gaurkoan egingo dugu txipiroia, kipula gorriagaz eta bere saltzarekin. Gaurko protagonistak txipiroiak, saltza egiteko kipula gorria eta sagartxo bat, bere tinta eta fumet apur bat. Gero, kipula gorria laseatuta egiteko, olioa eta gatxapur bat daukana azukre pizka bat. Orain hasiko gara, kipula gorria julianan mozten, tinta saltza egiteko. Kolore honekin, lortzen duguna da ere tintaren saltza brillo berezi bat eukitzea. Hasiko gara, sagarra garbitzen edo azala kentzen, horrela kentzen diogu saltzari tintaren azidoren zaporea. Orain, zutara goaz, olibapur bat botatzen kipulari, eta hau potxa egin ondoren, apurtxo bat sagarra botako diogu. Ja badaude eginda sagarra eta kipula, eta orain sartuko diogu tinta. Gusten dugu hemen momentu bat, eta fumea botatzeko prest, ja. Gero hau dena ondo turmisarekin pasa, eta listo. Hemen zaiako beste kipula gorria daukagu, kolore gutxiagoa. Orduan, hau glaseatzeko edo konfitatzeko, botatzen dugu olioa, zutan jartzen dugu topean, gero ja, sua jaisten diogu, eta gatxa eta sukrea botatzen diogu. Ja pasa dira 30 minutu eta hemen dugu ja kipula landuta, eta honekin ja azken pasoa egingo dugu. Txipirio ja parrilan ipiri. Hauek armintza eta plentsa kostaldean harrapatutakoak dira. Hasi baino lehen garbitu egingo ditugu. Orain olio pizka bat botako diogu, bueltan ere, gatxa, parrilla ere olio apurtzu bat bota, eta barrura. Zuainean jarri, zua ondo egon behar da, indarragaz, eta 3 minutu alde bakoitzetik. Baina dago txipiroia eginda, eta orain hasiko gara montatzen. Lehenengo ipiniko dugu hemen kipula, kipularen gainean txipiroia, eta marra bat egingo diogu saltzarekin. Bueno, Joseba, espero dugu gure gaurko proposamena zure gustokoa izatea, eta badakizu non gauden, hemen, Aramendi Berrian, Zamudion, eta bueno, hemen itxeretzen zaitugu. Agur! Aupa egoitz eta aupa Urko. Arraitxura txibi horreik, Bai. Ai, ama, zakaten. tipula potxau eta txibila, parrilan 3 minutu, txak, puntxuan atea zue. Oso ondo launak, oida astatzea ere junbiarko nahi. Bezarka da hondi bat, gurian jarraituko dugu. Bueno, hemen txe, piperrak, puntxuan daude, betu gauza bat ingo diot piperra hoi. Inbierde gure saltza gazigozo hau, bakizua, azukre pixka goto digula gozotasun emateko, eta guain, ospin pixkat emango jo. Hola, ja, saltza gazigozo egiteko, bale? Hola, emango pixka bakarrikan, Hola, vuelta, ospinduta, eta gure bai, zuaia jetxita. Hemen txaiga ikusi zuen, brokolia txikituta dakau, azal horia ebai, eta hori ere bai, lapiko batien jarri behar den martxan. Olio tanto batekin. Eta hirugarren lapiko bat jarriko etemai epeltzen hemen, hamburguesan martxan jartzeko. Bale, bagoaz. Hamburguesei, ingo jotena da, pixka solte dao. Ordun, irin tantatxo bat botako jo,
Bakeo bakizu, beti ere gutxi, gutxi bota, bestela Kompakto. oso masak, bai, kompakteko gelditzeko pixka kompaktuo, eta hola geho sartaian ez batea, ez alde batetik juteko pusketatzu eta bestia bestetik. Baina ikusezu, pixkatekin ja lortu, pixka gehiago nahi zue bota, alde zue, baina etxaio komeni asko botatzia, Bueno, hemen gaude, hau listo, eta guen egingo etena da, bueno, lehen da bizi igual, utziko ja maionesa martxan, da azkenengo momentu bakarrik jarriko da hamburguesak martxan. Bueno, bakizu eta bernan taula badakazuela apostukiteko eta nahiko grina daudela bertan, ezta? Bueno, bai, tarteka bereziki normalen kontxako eguneako betetzen da. Ordu neongoa horre harra, ezta? Bai, festa Harra itezue. erra puntatzea. Nakizu, hori jon, arrauna eta... Hori jendia berotzen da, eta venga, jarri hau, eta jarri bestia, eta bai, ondo. Eta nola egiten dezu, adibidez, kontatu pixka eta apostua, ja, segundua gatea, ozein aurrena zen bigarrena, ze jarri biharra Naletik aposta? pixka, nik jartzen dut... Zazuna ez un aposto botatzen zu, eta beste batek erronka heldu o ez heldu? Hori da. Ah, vale. Ba, hori jo aurten... Ba ez 15 segundu ez dakizenei. Adibidez. Edo aurrenengo hirutan baietz, edo bandera ezetz, bandera baietz. Ja, orduan horre hongo ja, 10 batei, o 2 bostei, segun ze presiotan. Bueno, ezakit, hori ja, ni naiz oso jaigua hortan, ni jartzen dut jendiak ez oteitena, eta... Eta aurrea. Bai. Bueno, ez diot gatzi botako nik. Ez diot gatzi botako, ospin pixka botako jau. Eta botako diona da olioa. Eta gero, ingo dugu emulsioa, eta ondoren botako jau, bai, amuarraian arrautzak, siapia eta soia. Gero botako jo, bale? Vale. Bueno, hau listo, bikai. Hemen hain jazu erro bat hartu, eta errori xafletan jarri, bale? Gero botako dugu ja behin hori nola egozita daun, berotu bakarrikin behar dan, behin hau ja pixka salteatu deunean, gainuntzeko botako jo, bale? Eta hemen botako jotena da, beti bezala. Pixkat. Olioa. Bale, ikutu berezi bat emateko ere bai. Hori da, kilo horia. Bai, oliba botako jot pixkat, eta besti gabe birrindu, eta gainuntzeko osagaia botako ditut. Bueno, eta karri, zu trikitixea eta dana, bakit, bueno, familin oso musikeruak zeatela, ez da? Bai, pixka bai, Eta, kontatu pixka, bakit gaztetan ibiltze zinela, baina guain alaba o semian bitartez berriro grina sartu zaizula, ez da? Bai. Gaztetan... Ba, 8 bat urte zedola, ba, xier gozategikin ikasi nun. Eta gero, lanak, imiak eta bar, utzita honaiz denbora baten. Baina gero, nera alabaz izan berriro trikitixan musika eskolan, Jon Ostolazakin trikitixa ikasten. Vale. Eta, hori, aurrenengo kursua intzun, eta bitarte hortan semiare animatu zen, panderoa jotzen ikastea, Julen Alonsokin. Eta urrungo urtean, irakasleak esan zian, katxalinek apuntatu behar du, eta esan zian da, zu zergatik etzea animatzen, eta holaxe. Ia, zuberotu, denbora libre asko akateta, Eta holaxe, hombre, herrita pixkatik dut ez, berezik, akiliki ez dut etxian jotzen, baina, astean behin mintzat bere gana juten naiz, eta mintzat zehose jotzen deu. Pusketa hondia dagoena pixkat erdibitu. Erdibitu? Bai, erdibitu, botako etu gulemea. Jode, harra festa giroan ingoitu zuena gorduen etxian, ez da bertzola ja trikitixak. Bai, tarteka bai. Aspertu etxeat egingo, ez da? Ez. Danak gurasoke bai gustatzen zaio kantatzia, behaietik atea zue grina guztia edo... Bai, nik uste azkenen etxean, gure etxean, ez dut izango kontzertuta eta ez dekin noa juten ginen ikan baina, bai, Xabierrekin aita eta moitzezian, honea jungo gai bertso saio honta, o nik eramango zaitu eta honea, eta bai, beti... Beti bueltaka hor. Bai. Ondo. Bai. Eta, hiru dazkazu, zein jutea, sarrena o zein juten dira... Sarrenak pandero ikasten du. Txomin izan, pandero ikasten du, katxalinek bigarrenak trikitixa, eta hirugarrenak 5 urte dazkata guan ikan momentu mintzate. Musika eskolan hasi da, baina... Panderoa trikitixa eta trompeta. Ba, eso ze... Etxen jartzei ganen astintzeu, panderoa dala, o piano txiki, hola, jolas moduko bate bada, bildan, guare ibiltzeu. Ibiltzeu. Bueno, eta gaur, ekarri, zuenea trikitixa ez dakit animatuko zean, edo... abestin bat botako zuen, edo zer? Bai, animatuko naiz. Bai, Una. Izan dizuet, paregabi izango zela gaurko saioa, eta trikitixakin bukatuko deu.
Edo? Vale. Eta abestin bat prestatu ekarri zu, edo... Bueno, euskaran eguna pasa berri dela eta intentzio horrekin, guk euskaraz abestia jotzia pentsatu, Ondo irutze bazaizu? Nien ez oso ondo abeste unoietako bat, baino saiatuko nahi zerbait iten, Saiatu izan du naiz ikasten jo eta abestu, baina hori oandik ez den lortu, Aber, zeo zeiten dugu. hori da. Ni uste tateako zaigula zeo eta gainea txukuna. Bueno, ni hemen gutxik eralditze zaite, Beitu, goiaratxo bat emango izut, eta goen maionez egin biharrezun bakarra da. Bota soja, bota siapia, arrautza bota gamuarra janak, eta nastu. Dana? Vale? Bai. Dana bota eta nastu? Soja, ni uste, bai, dana, zea, gatzik ez bota, eta bestela soso jongoa. Orduan bota bildurre gabe. Hori da. Eta gola ze gauza hona dane. Uiten dugu txien hola, vuelta, txiki inda, eta hori zertako. Makarroi botatzeko, edo xerra badolin bakazuta laguntzeko, edo zertako bali jogunek. Hemen, vuelta, eta gaina zeituan itea, Zeitu olio beste tanto botako jot. Horrelaxe. Vale. Eta hemen, hamburguesak, martxan jarriko ditut ja. Vale, hemen txe. Eta bueno, leheno apostuakin ibili gora bera, baino bakite bai, zuen tabernan kuadria arteko apustuk, erronkak eta holako kizatea banderatik, kontxatik apartere beste apostu berezi batzuk ititu zuela. Bai, bueno, gure kuadriako mutilak ondala pare bat urte intzuten aurrenengo erronka, behien arteko erronka, degila esan, eta urten abenduak lauen berriz egin dute, eta bueno, bai izan dira hiru mutilen kontra, egin dute ergometruan, lokotxetan, gero korrika eta bizikletan. Danea, zein due, pentratoia o zein due? Bueno, antzeko zerbait. Antzeko zerbait, ergometruakin hasi, gero lokotxakin jarraitu, gero korrika, gero berriz ergometrua, lokotxak, eta gero bizikletakin. Eta ze jokolaztea hor, gero bazkaia jolastea, o ze jolazte behin artian? Nik ustete... Horia, ez da lagutxi, ez da? Hori da. A ber, hau, zemuz gehatu zaigun, honi gota astatu pixat. Ze goxo da astatu zu nabazu pixkat, pilatxak pasa. A ber, guztu zaizun. Goxo gelditu zaigu, ez da? Bai, ara do. Venga, ba, hoi listo. Bueno, nik usten dut ja, hau ni ja bideratuta gatela, platera eratzeko, eta guain bai, hartu esku soinua, harri guztoa, eta eman eurra. Hau botako ditu ja hemen, honea xere bai, horrela xe, larru pixkat. Bai, zu listos. Zu hasia besten, Ni laguntzeko. Gure euskaraz zu zergaitik Tatatxan, ona, Maider, mil esker. Hau da, ritmoa jartu una eskusoinu batek, Bueno, bai, Buah, beti amoratu txispa naiz. pixkat. Eskusoinua entzun da, ja. Aber nundan eskusoinua are, atzea bila. Ona, zetxukun. Eta noiz hasi zinean jotzen da, noiz berreskuratuz. Guain, alabakin berreskuratuz, baina txikitan joteko zinean, ez da? Jotze zen du. Bai, sortzi behatzi urtekin, hola. Sortzi behatzi urtekin jotzen du, eta gero lagaintzen nun guztiz. Ez, baina urte mordo baten egon ginen jotzen, Bai, Bai. Vale. Eta gero, bai, etxeko arma joan sartuta onda hautza hartzen demora desente. Eskusoinua berdina da leheno jotzen zenuna? Ez, hau nera labana da, ontxe estrenatu du, bai. Eta gaur beriak arriet, neria zartxegoa da, neria hogeita urte batzu baitu. Solera daka, ez da? Bai. Ona. Bueno, ikusen zu hemen, Zei txukunak atea zaizkigun, zei itxura- txurakaen gure hamburguesak. Bai. Eta hemen txebeitu, guain ja, hau karamelo bezala dakaula. Hola, txontxorrean jarriko jogola pixkat. Tak. Txak. Eta txak.
Eta amaitzeko, falta zaigu hemen, sojan saltxa botako jau, bueno, gorritukoet, horrelaxe. Eta ni uste hau botako jotela pixkatxo bat horrelaxe. Eta igual puntxitxo bare bai bakoitzen gainera. Eta besti gabe, indeu gaurkoan ebai, eharra, saioa, eharra platera, eta itxura, eta xamurra da, guantxe kontuatuko gara. Mi esker, Maider, horrela jarraitu taberna neurra ematen, eta gu hemen jarraituko de vueltaka. Biarra artela, guna. Aio, pela,